aztertu dute. Matematikan, genero desberdinek zergatik erakusten dituzte emaitza desberdinak, askotan ja txikitatik, ez? Nola agertzen da matematikaren arloan generoa, az gaitezen aseratik nagore? Bueno, emaitzaik deigarriena da azken finean, neskata mutilek, oso txikitandik, nahiko txikitandik, emaitza diferentea lortzen dituztela. Eta hori ikusi da proba estandarizatutan, Estatu Batuetan badaude bi proba nahiko estandarizatu nazio mailan egiten dianak, eta batean ikusi dute 9-10 urtetan eta 13-14 urtetan egiten den proba batean ja dagoneko hor diferentziak agertzen diela. Diferentziak ez den dugunean beti dira mutilen aldekoak, hau da mutilek emaitza hobeak lortzen dituzten neske baino. Eta gero, gertuago tokatzen zaigun arlotan, adibidez hemen Pisan ere emaitzak argi daude, matematikako arloan mutilek emaitza hobeak lortzen dituzte. Adin tarte beraz ari zen? Ez, Pisa egiten da 15 urtetan, eta Estatu Batuetan ikusi dana da 9-10, 13-14, eta gero Estatu Batuetan dago hemengo selektibidadearekin lotu daiteken proba bat, baita ere nazio mailan egiten dena, batxilergo mailan, 16-tik 18 urte bitartean, eta hor ere agertzen dira genero diferentzia. Orduan nahiko leku askotan eta proba diferenteetan. Adinari buruz, gauza interesgarria badago, galdera da noiz hasten dira, ez? Badakigu 9-10 agertzen dira, baina noiz hasten dira. Estatu Batuetako lan bat badago oso interesgarria, 20.000 ikasle jarraitzen dituzte, lehen hezkuntzako lehenengo urtetik, hau da, 6-7 urtetatik. Eta ikusten dutena da, 6-7 urtetan ez daudela diferentziarik. Baina 9-10 urtetarako ja agertzen dira. Orduan lehen hezkuntzako bigarren edo erdialdeako ja agertzen dira. Eta hortik aurrera ja beti hor daude, eta hor galditzen dira. Baina garrantzitsua da esatea beti proba estandarizatutan dela, ze gero etxera gure lagun seme alabak eta etortzen denean notak neskak zein mutilek onak dituzte batzu eta txarrak beste batzu, baina ez da bain beste alde, ez da? Bai, horregatik egiten dut bereizketa, ez da, eskolatik ekartzen dituzten emaitzak ez dute zere, ikusi da gainea, ez dute zergatik oso lotuak egon beharrik gero proba estandarizatu hauetan egiten denakin, ez da. Egia da, orokorrian neskek nota hobeak ekartzen dituztela. Matematikan ez dago argi, eta esaten un proba hau adibidez 20.000 ikasle jarraitzen dituztenak ez zian proba estandarizatuak hainbeste. Baina proba estandarizatutan argi dago diferentziak hor daudela. Gero egia da, proba estandarizatu eta ez estandarizatuen arteko diferentziak ere eta genero diferentziak hor ere badaudela. Beste arlo batean. Zuko buruz artikulu bat idatzi duzu, artikulu honetan ze ondorio ez duzu edo zer da? Artikulu honek oso gauza berezia aztertzen du, eta da, lehiak matematikako... Artikulu zientifiko bat, ez da iritzi artikulu bat, da ikerketa bat, kuantitatiko bat egin ondoren, ez? Nire galdera hortik doalako bai, orain erantzongo duzulako galdera hori izalako bai, agian hipotesiren bat egin dezakegulako guztiok hasierako erantzunaren arabera zergaiti gerta daitekeen hau. 9 urtera arte hau pasatzen da edo umetan, eta gero ez, ez dakit neskoi animatzen gaituzten asko hau egiten, nahi dut esan, zientifikoki nola lantzen da hau, da... Zientifikoentzat beharrezkoa eta ezinbestekoa da datuak. Orduan, az gaitezen hortik. Badago Madriden proba bat, matematikako proba bat, ditzen dena udaberriko proba, lehiaketa bada. Orduan, baitare, kontutan hartu behar dugu... Madriden badago Mexikon bai, baina hau da Madrid, Espein. Madrideko komunitatean. Proba hau, matematikako da, baina lehiaketa bada. Orduan, hortaz ere hitzen genezake genero diferentziak eta lehiaketan, ez da? Baina, kontutan hartu ezagun. Hau da, Madriden egiten den azterketa bat, baina ditzen da lehiaketa bat. Eta hemen hartzen dute parte 5 eta 6 mailakoak, lehen hezkuntzakoak, beraien artean lehiaketa bat dago, ezin dute lehiatu 9-10 urteko umeak 16-17koekin, beraien materiala oso diferentea dalako, ez da, edo jakintza maila. Orduan, alde batetik daukagu lehen hezkuntzako 5 eta 6, gero ditugu DBH-ko 1 eta 2, DBH-ko 3 eta 4, eta batxilergoko. Orduan, 4 lehiaketa... Entzun zezu hau zabat, lehiaketa hortara nola iristen dira? Eskolatik iristen dira. Eskolatik. Eta eskolan egin dute aurretik beste lehiaketik? Politia duna da, lehiaketa honek ditula 2 fase. Lehenengo fasea egiten da eskoletan. Eskolako irakasle arduradunak bere umeei eskaintzen die, eta azterketa edo, proba azkenean azterketa bada, matematikako azterketa bada. Eta badakite edozein kasutan aurroiek lehiaketa baterako froga egiten ari direla. Bai, oso konstiente dira. Egia da, eskola batetik... Badagarri hori dalako lehiaketa da. Lehiaketa da, lehiaketan parte hori da.
Orduan, lehiaketa honetan parte hartzeko eskola bakoitzak bere irizpide txikiak izan dezake, baina proba berdina da. Hau da, eskola batek egin dezakena da, klase guztian eman azterketa, eta onenak aukeratu, edo ja, irakasleak identifikatu aldin baditu zeintzuk dira honenak, aiei eman. Hori ere ikusi dugu eskola batzuk egiten dutela. Modu guztitara eskola mailan hartzen dira 3 onenak. Maila bakoitzeko, 5 eta 6 mailako 3 onenak, eta bar. Eta gero, egun konkretu batean, Madriden, hau Konplutenseak antolatzen du, larun batean etortzen dira ja guztiak komunitate mailan, regio mailan ja konpetitzea, lehiatzea. Eta ikusten duguna da, lehiaketa honetan bai lehenengo fasean eta bai bigarren fasean, eta maila guztitan, hau da, 9-10 urtekoekin hasi eta 17-18 urtekoekin hasi, mutileko beto egiten dutela neskek baino. Emaitza hobeak lortzen dituztela. Bai lehenengo fasean eta bai bigarren fasean. Hau da, bai lehiakortasun gutxiago zeukan fase horretan eta bai lehiakortasun maila handiagoa zeukan fase horretan. Eta guri atentzioa ematen diguna, eta guk horregatik nahi genuen hau begiratu benetan, atentzioa ematen duna da baita ere, lehenengo fasetik bigarren fasera diferentziak areagotu egiten diala. Hau da, neska gutxiago pasatzen direla bigarren fasera. Hori oso argi dago. Hau da, hasten da, lehenengo fasean parte hartzea da, 144, gutxi bera neskak eta gainontzekoa mutilak, bigarren fasean 135 gesten da, nesken presentzia, eta irabazleen artean, eta hori atentzio gehiena ematen duna, 113 bakarrik da nesken. Eta hau, organizazioari berari ere, arduratzen du pixkat edo bentsat atentzioa ematen dio. Baina guk ikusten genuna hori da, ez? Gustatzen zitzaigun, azterketa gustatzen zitzaigun, proba gustatzen zitzaigun, azken finean formatu bera da, denbora berdina da, azterketa estilo oso antzekoa da, eta aldatzen duen bakarra da hori, ez? Zure eskolan aizean konpetitzen, matematikan, edo jaizean regio mailan konpetitzen. Eta ikusten duguna da, genero diferentziak areagotu egiten diala. Eta hori, lotzen dugu lehiakortasun. Bitxia, Arbelean ikusten da, Madrideko lehiaketa horretan euskeraz idazten dutela Arbelean. Arrituko nitzake. Bertako txapelduna jantzelako. Proba hau Madriden egiten da. Dago, ez? Osea, divergentzia, distantzia areagotu joaten da, 10 urtetik 17 urtera eta zenbat eta aurrerago joan lehiaketan distantzia areagotu egiten da. Fasearena adibidez, ikusten duguna hori maila guztietan gertatzen da. Maila guztietan batera. Lehenengo fasetik bigarren faseko diferentzia onditze hori maila guztietan gertatzen da. Bederatzi 10 urte adin tarte guztietan gertatzen da. Sekulako jakiminarekin nago ez dakit aurreratuko nahien, pelikula nola maitzen den. Zientifikoki izan dugu datuak aztertzen duzuela, susmoa zegoen eta datuekin konprobatu duzu horrela dela. Ez dakit datuekin zergatia atera daitakeen? Zoritxarrez ditugun datuekin ezin dugu ikusi mekanismoa. Gauza bat egin nahiko duguna da, eta gilean utziko digute oraindik aurrerago, guk edizio bat aztertzen dugu 2014ko, hori ez dut esan, baina edizio hau urtero egiten da. Orduan, nahiko genukena da, adibidez, kuestionario txiki bat pasa, enkuesta modukoa, eta ikusi nahi duguna mekanismoa. Mekanismoak, zuek pentsatu ditzakezue baita ere beste 1000, ez da? Baina bat izan liteke, norbeak atxikitzen dion balioa horri, ez da? Izan liteke neskak eta mutilek, balio oso diferentea atxikitzea horri. Preparazio maila, gurasoen gandiko laguntza edo bultzada, ez da? Mekanismo irakaslearen bultzada, nahi dut. Hor, umeak dienez, ez da norberaren abaizik eta gurasoek eta beste agente batzu da. Orduan, interesantea izango litzateke ikusten mekanismoa nundikan doa. Baina zoritxarrez oraingoz ez daukagu emaitza argirik interpretazioari buruz nundik ateratzen dian diferentzia. Beraz, ez daukagu ere nola jokatu esateko biderik edo modurik edo bai. Jokatu beharko genuke gutxinez gure neska... Sozializazioak zer esana edo zer ikusia dula hor argi dago. Guk egiten dugun azterketan edo ditugun datuetan ezin dugu hori ikusi, baina ikusi da adibidez Pisako datuetan, ez? Pisako datuetan ikusi da sortzen baldin badezu eta badaude horrelako indizeak, genero indizeak, ez da? Neortzen dutenak adibidez herrialde batean emakumearen ikasketa mailak, emakumearen lan parte hartzea lan merkatuan, horrelako indize batzuk sortzen baldin badia, ikusi da herrialdeen arteko diferentziak esplikatu daitezkela negatiboki indize honekin. Hau da, orduan eta indize altuagoa izan generoarena, diferentziak mutilen eta nesken arteko errendimendu diferentzia horiek txikiagoak direla. Orduan, sozializazioak zer ikusia dula, bai, hau da,
hor badago, ez dut esaten esplikazio bakarra danik, ezta? Baina horrek berez ez du buelta emango, honek guztiak, izan ere orain unibertsitatera emakume gehiago iristen da, doktoreak edo katedraduna, pentsatzen horre ere buelta ematen hariko zaiola, ohitu gara katedradunak eta denak gizonezkoak ikusten, irakasleak ere bai, unibertsitatean, nik unibertsitatetik pasatu zaharra, baina orain horre ere buelta poliki-poliki ematen hariko zaio, ez? Bai, hau da, sozializazioa ikusi daiteke denbora kuestioa bakarrik ez, baina nik uste beste gauza batzuk ere egin daitezkela, ez da, sozializazioan. Baina bai, nahi dut, horrek Enrique galdetzen zian, ez? Zer da, belaunaldi baten kuestioa bi, ez dakigu, baina horrek ez du esan nahi ez da denbora kuestioa danik eta ez egin ez daitekenik, ez da.